Aste honetan Zarauzko Urteta auzotik abiatuko gara. Aritzek eta Josebak Mokoroa txakolindegiko aginte hartu dute, euren gurasoen lanari jarraipena emanez. Belaunaldien arteko erreleboak beraz aurrera jarraitzen du. Gero, 3 albiste jorratuko ditugu. Txapeldunen txapelduna gazta lehiaketa, zurez egindako master amaierako proiektu honenaren saria eta Gernikako urriko azken astelena. Azkenik, Intxaurrondoak protagonista dituen proiektu interesgarri bat aurkeztuko dizuegu. 2019 urtean, Neikerrek Intxaurrondoak landatu zituen Zanbranako lur sail honetan. Zarauzko Urteta auzoan, kostaldea eta herrigunea begibistan azaltzen diren ingurune zoragarri batean, Mokoroa txakolindegia dago, Getariako txakolina jatorri izenekoa. Kortaburu baserria mahasti ikusgarrien erdian dago, goiz eguzkitsu honetan are ikusgarriagoak. Mahats bilketaren ondoren paisaia kolore gorriz eta horiz tindatzen hasi da. Eta etengabeko zaintzalanei esker, lursailak benetako lorategiak direla ematen du. Jose Antonio Mokoroa eta Aritz eta Joseba semeak paseoan dabiltza 2000 urtean landatu zituzten mahastietan. Jose Antoniok eta Josunek Getariako txakolinaren alde egin zuten eta 2008an Mokoroa txakolindegia sortu zuten. Utxetik hasita gogor lan eginez aurrera egin zuten eta erretiroa hartuta gaur egun semeak ikusi dituzte erreleboa hartzen. Mahastia 2000 urtean landatu genuen, txakolina egiteko asmoz. Izan ere, txakolindegi batean txakolina probatu nuen, eta gaztean nintzenetik gai hau asko aldatu zela konturatu nintzen. Beraz, emaztearekin hitz egin eta mahastia landatu genuen. Upategia jartzeko baimena eman ziguten. 2008an eman ziguten, eta urte horretan bertan hasi ginen txakolina egiten. Ordura arte mahatsa beste upategi bati saltzen genion. Salmentak handituz doaz eta esportatu ere egiten dugu. Hori delata semeek aurrera jarraitu nahi izan dute. Hori oso garrantzitsua da guretzat. Izan ere, pentsa esaten dizutela beste zerbaitetan aritu nahi dutela. Dena utzi behar duzu bertan bera. Beraz, semeek upategiarekin aurrera jarraituko dutela jakitea poz handia da guretzat. Mokoroan 7 hektarea dituzte eta batez ere hondarri bizuri barietatea lantzen dute, eta neurri txikiagoan, hondarribi beltz eta chardonnay barietateak. Uztaberriko mahatsa jasota, txakolin berria egiteko prozesua hasi da. Handeletan, mahatsa hartzitzen hasi da. Upategian, Aritzek, Josebak eta Jose Antoniok txakolina dastatu dute, oraindik uher dago eta jalkitzen jarraitu behar du. Hau aurtengo uztarekin egiten egan txakolina da, momentu honetan fermentazioa burutzen nahi da. Beste 10 bat egun edo beharko ditu fermentazioa bukatzeko, eta dena ondo bidean, ni abendua inguruan, probatu ahal izango dugu, merkatuan txakolin berria. Aurtengo uzta urtea nahiko zaila izan da, egia da maiatza eta ekainean giro oso ona eduki genuen, eguraldi oso ona, eta horrek loraldia ondo itea albideratu zigun. Orduan, lorea nola ondo itxatzi izan, mahatsa asko geneukan mahastian temporada hasieran, baina gero egia da, uztaila eta abuztua oso ezeak eta oso beroak izan diala, eta horrek azkenean gaixotasunentzako klima egokia da, eta bai eragin digun merma bat. Baina, azkenean finean balantze bat inda, hasierako puntu hori nola gainon nazan, merma horrek ez digu inbeste eragin, eta usta egokia izan dela pentsatzen dugu. Gainera azkenengo bolara hortan, naiztan merma bat eduki, eta on matxa hobetu heldu da, eta gradu gehiago eduki du, eta ondorioz kalitatea handiagoa. Josebak eta Aritzek gurasoen lan bikaina dute abia puntu. Baina odol berriak beti dakartza berekin berrikuntzak,
Eta berrikuntza hoietako bat, estu loturik dago produktu mota berriak merkaturatzearekin. Guk garbi geneukan hori mantendu nahi genula, eta hori zala gure oinarria, baina baita ere dibertsifikatu nahi genula bai produktotan eta bai merkatutan. Eta hori, guk 2018an pixkat erabakia hartu genunean jarraitzeko hasi ginen txakolin gorria ekoizten, hori izan zen gure lehenengo produktu ezberdina, eta aurten ja, 2022ko ustatik aterako dugu txakolin bat bereziagoa, 100% ondarra bizuriekin egina eta liakin landua, eta 2023ko ustan prestatzen ari gara baita ere egurrezko barriketan fermentazioa burutuko duten txakolin baten produktua ateratzeko prestatzen ari gara. Hartzidura ikus daitekeen upel hauetan Mokoroako ardoberriak sortze bidean daude. Hemen dakau aurtengo 2023ko guztako mostoa barrika barruan, fermentazioa burutzen nahi da, txakolina bihurtuko da laizter. Sistema honek garantizatzen digu, ez dala oksigenoa sartuko kupela barruan, eta txakolinak oksigenoakin daukan kontaktu guztia izango dala egurran bidez. Eta, hemen barrika hauetan daukagu aurtengo txakolina, egingo deuna 2023ko guztan, fermentatuko du barrikan, eta gero egingo du urtebeteko egunaldia barrika barruan, eta gutxo gara bera datorren usta baino lehen, aterako dugu merkatura produktu hau. Laster, usta berriko lanak jarriko dira martxan. Inausketa lan delikatua da, osorik eskuz egin beharrekoa hilabete luzeetan, baina ezinbestekoa da emaitza onak lortzeko. Podaketa lana oso garrantzitsua da, maztianik esan nuke urteko lanik garrantzitsuenetakoa dela. Bertan, alde batetik aukeratzen ditugulako datorren urtean matxa emango duten adarrak, eta hauek ondo aukeratzea eta garrantzitsua da. Baina baita ere, epe luzerako begirada batekin, mahastianen osasun orokorra ondo zaintzeko asmotan, eta landare horien bizitza luzatu eta osasuna denbora horretan luzatzeko asmotan, baita ere podaketak laguntzen digu landare forma ematen hori ahalbidetzeko. Aritz kimikaria da, enologian aditua, eta Josebak enpresa ikasketak egin zituen. Upategiko txoko batean, aitaren ondoan, bere bizitza profesionalak zenbat asebetetzen duen esan digu Josebak. Anaia eta biok hemen etxe honetan hasi geha, eta beti mahastian inguruan, txakolindegian inguruan izan da gure bizitza osoa. Eta naiz eta biok egin dugun lana kanpoan, anaia eta biok beste gauza probatu ditugu, baina azkenean itzuli eta honei ustea erabaki genuen eta oso pozik gaude. Bi anaiek Gaztenek programan hartu dute parte, gainera Foru Aldundiaren aholkularitza eta laguntza ere jasotzen dituzte euren proiektu eta ideia berrietarako. Gaztenek proiektua esker, guretzako erabilgarria izan da, alde batetik ezagutu ahal izan dugu beste baserritar batzun errealitatea, gu bezala dauden beste baserritar batzuk, eta horrek beti inspiratu eta laguntzen zu burua iriki eta gauza berriak bilatzen. Eta gero Foru Aldundiak eta ematen digun babesa ere tramitazio kontutan, monitore bat jarriz, asesoramentu bat emanez, gauzak nola egin, nola eskatu, zer egin, gu bezalako enpresa txiki batentzat oso ona da. Bai Mokoroak, bai Euskadiko lehen sektoreak biek eskatzen dute gizarteak balora ditzala Euskal Herriari egiten dizkioten onurak. Kalitate handiko elikagaiak ekoizteaz gain, haiek arduratzen baitira landa eremuak zaintzeaz. Azkenean guztia lotuta dago. Guk lehenengo sektorean zaintzen dugu lurra hortatik atatzen dugu produktu bat, eraldatzen dugu eta hori merkatura eramaten dugu. Baina azkenean lehenengo sektorea ekonomian oinarria da eta beharrezkoa da inguru giroa zaindu eta ingurua ondo mantentzeko. Orduan,
garrantzitsua da balio ematea lan honi, eta bai zuzenki lurra zaintzen, edo bai bigarren mailan produktu hauei balio eman eta hauek konsumitzen. Mokoroako botila bakoitzak txakolin handi bat baino zerbait gehiago gordetzen du. Alegina, ardura eta jakina, ilusioa eskatzen dituen proiektu baten emaitza da. Hemen ditugu gure bi txakolinak, bata txuria, tradizionala, betikoa, hondarrabi zuri matza dauka batik bat, baina baita ere dauka Chardonnay baritatearen ehuneko txiki bat, nahaztuta. Eta hori da pixkat gure txakolinaren puntu bere izgarria. Eta bestaldetik gorria, egiten dugula nahasketa batekin, hondarrabi zuri eta hondarrabi beltza. Eta gorri oso suabe bat edo lortzeko. Eta hemen daukagu azkenean urte osoko lanaren eta esfortzuaren fruitua da, eta hemen daukagu azken produktuan eskaintzeko mundu guztiak probatu eta disfrutatu esan. Nekazaritzako elikagaien sektoreak belaunaldien arteko erreleboa behar du. Gure herriko nekazaritzari bizirik eta indartsu eusteko lanean ari diren adibide ona dira Joseba eta Aritz. Hilaren 25ean, asteazkena, Ordiziak txapeldunen txapelduna lehiaketa antolatu zuen 36. Ordiziako gazta lehiaketa azken 10 urteotan irabazi dutenek hartu zuten parte. Asteazkenero bezala, Ordiziako azokan ohiko ekoizleak egon ziren. Plazaren erdian mahai bat jarri zuten, eta bertan lehiaketako 10 gaztak. 6 gaztak eztatu, eta beste 4 eztatu gabe. Eta hoien ondoan, 7 epaimaikideen maila, kazetari, teknikari eta sukaldariek osatua. Segurako ondarre gaztandegiak 2. eta 3. sariak irabazi zituen, eta Kortaria gaztandegiko Julen Arburua izan zen lehiaketaren irabazlea, 10-tik 8,93 punturekin. Beraz, ia bikaintasuna lortu zuen, eta urrezko gazta ospetsua irabazi zuen. Kortariak 3. aldiz jarraian irabazi du lehiaketa hau. Ordiziako azken 10 irabazleekin lehiatzeak plus bat ematen dio gazta irabazleari, eta horrelaxe egin dugu 36 ediziotan. Lehiaketa honetan irabazteko puntuazio bat gainditu behar da, eta kasu honetan urrezko gazta da saria. 10-tik 8,5 puntu gainditu behar dira, eta hori zaila da. Hala eta guztiz ere, 2 urte daramatzate jarraian nori lortzen. Lehiaketa honetarako gaztarik onena gordetzen dutela esan nahi du horrek. Lehiaketekin jarraituko dugu. Egurraren astearen barruan zurez egindako master amaierako proiektu honenaren saria banatu baitzuten Bilboko Ingeniarien Eskolan, Euskal Herriko Unibertsitatean. Paula Rodríguez izan zen irabazlea. La madera zura ohiko materialak bezain erabilgarria da. Hau da, hormigoia eta altzairua. Baina ez da besteak bezain ezaguna. Material honen inguruan ez jakintasun handia dago. Eta hor dago koxka. Egurraren sektorea bultzatzeko, baskegurrek egiten duen lana, horregatik da hain garrantzitsua. El sector de la madera. Astelenean, Gernika Euskal Nekazaritzaren hitzordu nagusietako bat izan zen. Hiribildura goizean goiz iristen hasi ziren milaka lagun bildu zituen urriko azken astelenak. Egun senti freskoa, egun bero eta eguzkitsu bilakatu zen gero. Postuetan dekorazio ikusgarriak ikusten ziren, baina batez ere kalitate handiko produktuak. Frutak eta barazkiak, gaztak, ogiak, euskal pastela, sagardoak eta txakolinak, arrain kontserbak. Urriko azken astelena aukera paregabea da landa eta hiri eremuak batzeko. Distantzian hurbil egon arren, askotan elkarrengandik urrun egoten direlako. Halako azokak beharrezkoak dira
erakusteko sektore honek dituen onurak, ez? Alde batetik, ekoizpena aldetik, ematen dizkiguten produktuak zeinen garrantzitsuak diren, eta beste alde batetik ingurumenean ere zelan eragiten dauen, ez? Bertatik bertako produktua erosteak emisioen aldetik ere onura bat suposatzen du. Gonbidatu jendea etortzen ez bakarrik azoketara, azokatik kanpo ere gure ekoizpenak erosteko gonbitea egiten dugu, horrek danontzako onura izango duelako. Honelako altxor gastronomikoa eskaintzean, lehen sektoreak eguneroko lan gogorraren emaitzak erakusten ditu. Beti esaten dugu, ekoizpena nondikan datorren, nola egiten dan, eta gure baserritarre eta ganaduzaleen lana nolabait ikusteko lehen eskuz. Askotan, erosketa egitea joten geranean, edo politikak neurriak hartzen direnean, hirietatik hartzen dira, jakin gabe landagunea zen nolakoa dan. Eta, horrelako leku batek esaten digu nolakoa dan, zelan egiten dan, eta errealitatera inguratzen gaitu. Sariei dagokienez, Bihortzatxu baserriak irabazi zuen barazkien atala, Urtza Sarrion Aindiak frutena, eta Ortuberrik lore eta landareena. Txakolinen atalean, Magalartek irabazi zuen txakolin zurien saria, eta Erdiko etxe upategiak txakolin beltz eta gorriena. Lore eztiaren saria Eugenio Elorzak irabazi zuen, eta Txillar eztiarena Valentin Elorzak. Gazten atalean, Elgoibarkon Bausitxak 2. saria irabazi zuen, Aginak 2. eta Olaberriko Aizpea gaztandegia atera zen irabazle. Betidanik izan gea 28 urte arte trasumante, Bizkaialdea kostaldea tortzen gara ardekin, eta 28 urte arte nola etorri gehan, Bizkaikoa netzako oso polita izan da, gure aurra ginenetik 28 urte arteko errekorrido hortan, eta orduko jendea gaur etortzen da honea, gu handi tortzen gea, hemen banatzetu gazta batzu lehenko jende, goelbe klientai betiko danik, eta oso egun borobila eta polita. Beste urte batez, Gernika, Lore, Usain eta Zapore estanda bat izan zen, eta azoka eta jaia uztartu zituzten milaka eta milaka lagun erakarri zituen. Zanbarana udalerrian, Añanako landagarapenerako elkarteak eta Zanbaranako administrazio batzarrak utzitako hektarea batean, Neiker hainbat esperimentazio egiten ari da fruitu oskoldunak ematen dituzten arbolekin. Almendrondoak eta urrondoak badaude ere, esperimentazioaren muina intxaurrondoak dira. Euskadin oso zuhaitz arrunta izan arren, inoiz ez da modu profesionalean landu, eta Zanbarana inguruak aukeratu dira intxaurrondoekin esperimentatzeko baldintzak betetzen direlako. Neikerrek 3 barietate eta 2 esperimentazio hildo ditu ikergai. Hainbat inausketa mota ere ikertzen ari dira zuhaitz bakoitza ondo diseinatzeko eta denborarekin emaitzak ikusteko. Urritzak, almendrondoak eta intxaurrondoak 2019an landatu ziren eta lehen datuak eskuratzen hasi dira. Ernesto arduratzen da lursail osoa zaintzeaz. Urritz artean paseatua ahala, estazio meteorologiko txiki bati erreparatu diogu. Temperaturari, haizeari eta euriari buruzko informazioa lortzeko datuak ematen ditu. Ignacio eta Roberto lursailera iritsi eta fruituen heldutasuna aztertzeko eta zuhaitz bakoitzeko zenbat intxaur dauden kontatzeko beharrezko tresnak deskargatu dituzte. Datuak hartu behar dituzte, nekazariek erabiliko dituzten parametroak ezartzeko balioko duteta.
Finka hau Zanbranako administrazio batzarrarena da. Eta Añanako landagarapeneko elkartearekin egindako proiektu baten parte da. Intxaurrondoak, urritzak eta almendrondoak landatu ditugu monolaboreen alternatiba gisa, eremunetara nola egokitzen diren ikusteko. 3 intxaurrondo mota ditugu, Howard, Chandler eta Fernor. Gainera, polinizatzaileak diren beste 5 zuhaitz baditugu. Orain, intxaur zenbaketa egiten ari gara, ekoizpena nola doan ikusteko. Itxura ona du. Ureztatzea, lurra zaintzea eta inaustea funtsezkoak dira. Ureztatzeko sistema bat jarri dugu. Izan ere, intxaurrondoak erremolatxak adinako ur kantitatea behar du. Eta oinarrizko ongarriztatze bat egin dugu mantentze lanen barruan. Laster, ongarritze espezifikoago batekin hasiko gara, intxaurrondoen ekoizpena optimizatzen saiatzeko. 2 prestakuntza sistema ditugu, bata ardatz librean eta bestea edontzi moduan. Ardatz librea 7 bider 7 da eta kopa sistema 7 bider 4. Ekoizpen aldeak ikusten hasi gara sail batean eta bestean, baita baritateen artean ere. Laster, gaixotasun eta izurrien aurrean nola jokatzen duten ikusten hasiko gara. Bai sailetan, bai varietateetan. Gaur zuhaitz bakoitzeko intxaurrak zenbatzen ari dira. Urte gutxitan, ekoizpena handituz joan da. Logikoa denez, datu guztiak jasotzen dituzte, ondoren aztertu eta beste uzta batzuetakoekin alderatzeko. Intxaur zenbaketa bat egiteko adina ekoitzi dugun lehen urtea da hau. Eta barietate eta sail mota bakoitzean egiten ari gara. Itxita, irekita eta gaixorik dauden intxaurrak zenbatzen ditugu. Barietate bakoitzak zenbat eman dezakeen jakiteko. Intxaur laginketa bat egingo dugu kalibreak neurtzeko. Eta intxaurak astunen eunekoak aztertzeko. Eta barietate bakoitzak gaixotasunen aurrean nola jokatzen duen ikusteko. Pixkanaka, 120 intxaurrondoen adar bakoitza aztertzen dute. Barietate guztiak ez dira batera heltzen eta arbola batzuetan dagoeneko intxaurrak biltzeko prest daude. Tamainaren arabera, hainbat kategoriatan sailkatzen dira. Ignaziok eta Robertok lagin lehor batzuk ekarri dituzte. Aurreko asteetan, intxaur lagin batzuk hartu genituen. Hau, adibidez, Howard barietatekoa da. Profesionalen ohiko metodoari jarraiki lehortu ditugu. Lagin simple honetatik kalibreak neurtu ditugu. Lehen begiratuan, kalibre ona dela ikus dezakegu. Lehen mailakoa. Aparta dela esan daiteke. Intxaurren salkapena akatsen arabera aldatzen da. Aparta, lehen mailakoa, eta bigarren mailakoa. Baina, oro har, kalibre ona dutela ikusi dugu. Akats edo gaixotasunen bat bal duten ere begiratu behar da. Hauek, adibidez, zuloak dituzte. Beraz, akastunak dira. Ziur aski, sitzen bat sartu zaie. Egiten ari garena hori da. Intxaur kopuru jakin batetik laginak hartu, eta jarraian pisatu egiten ditugu. Eta lehortu ondoren, berriro ere pisatu egiten ditugu. Gero, oskolak kendu, eta datu guztiak hartzen ditugu. Intxaurrak biltzeko hainbat teknika daude, baina bibergailu bat erabiltzen da arbola mugitzeko. Gero, garrantzitsua da lehortzera eramatea. Inausketa pentsatuta dago intxaurrak 2 modutara biltzeko. Traktore bat eta enborrari akoplatutako aterki alderantzikatu bat erabiliz, eta bibergailu bat erabiliz, intxaurrak eroria ala biltzeko. Bibergailu bat zuzenean erabiltzea da. Eta intxaurrak ekortzeko makina batekin bildu. Neikerreko Amaia Ortiz Barredo ere Zanbranako lur sailera etorri da. Proiektua Añanan sortu zen. El primer contacto... Euskal enpresa pribatu batek tokiko intxaurrak ekoitzi nahi zituen.
Eta orduan Neikerrekin jarri zen harremanetan. Hortik aurrera Neikerrek eremu klimatikoak ikertu zituen, intxaurrondoak hazteko lekurik hoberenak zehaztu nahian. Gaur egungo intxaurrondo barietaterik emankorrenak ere ikertu zituen. Euskadin intxaurrondoak landatzeko lekurik egokienak zeintzuk ziren jakiteko, mapa oso bat egin zen. Eta intxaurdiak lehendik zeuden lekuetan egon zitezken arazoak ere aztertu ziren. Beraz, genituen zalantzak argitzeko, esperimentazio bat egin genuen, barietaterik emankorrenekin. Horretarako Añanako landa garapeneko elkartera jo genuen. Fruta arbolekin antzeko proiektu bat eginda zeukatelako. Beraz, bion artean proiektu hau egin genuen, eta lehen emaitzak ematen hasi da. Oraindik informazio asko dago biltzeko, halere, interesa duten nekazariak landaketa berriei buruzko datuak erabiltzen hasiak dira. Gaur egun, 21 hektarea intxaurdi daude Araba osoan. Era guztietako zalantzak zeuden. Landarea landatzeko adinik egokiena, zein landaketa eremu aukeratu, nola inausi. Lehen intxaurdia landatu genuenetik ona, datu dezente lortu ditugu. Eta datu horiek nekazariei transmititzen dizkiegu. Proiektu honetan interesa duten nekazariekin talde bat sortu dugu. 21 nekazari dira guztira, eta hasieratik egon dira gurekin. Jardunaldiak, Kataluniako intxaurdiak ezagutzeko bisitaldiak, pixkanaka nekazariak konturatzen hasi dira nolako itxura ederra hartzen ari diren intxaurrondoak denborarekin. Barietaten landaketa esparruaren eta inausketa motaren arabera, ekoizpenari buruzko oso datu esanguratsuak biltzen hasi gara. Hori guztia oso baliagarria izan da orain arteko zalantzekin amaitzeko. Azken 2 urteotan, nekazari asko animatu ditugu intxaurrondoak landatzera. Hori hala da, eta landaketen tamainan nahiko esanguratsua da. Ribabellosan, Javier Torre nekazariak Alternativa de Cultivos Alaveses SL izeneko enpresa sortu du anaiarekin batera. Intxaurrak merkaturatzen dituzte Alka izenpean, eta euren intxaurrak eta lurraldeko beste nekazari batzuenak lehortu, kalibratu, garbitu eta ontziratu egiten dituzte. ¿Qué alternativa queremos dar aquí? Pues sobre todo a los frutos. Ea ze ekoizpen bideratu nahi ditugun bereziki? Batez ere fruitu lehorrak. Izan ere, intxaurrondoak omen dira inguru hauetara hobekien egokitzen direnak. Guk geuk ere 3 hektarea terdi intxaurrondo ditugu eta landaketa berriak egiten ari dira. Intxaurrondoak fruitua ematen hasten direnean, intxaurrak bildu eta ona ekarri behar dira. Azalak kendu, ondo garbitu eta lehortzeko. 24-48 orduz ondo lehortu behar dira, urte osoan egoera honean kontserba daitezen. Enpresa horretarako sortu da, zerbitzu hori emateko eta inguruko intxaurrak merkaturatzeko. Y poder luego vender esas nueces. Laster, pabilioi honetan jotake hariko dira lanean denboraldiko intxaurrak prestatzen. A partir de ahora sí que... Hemendik aurrera Araban intxaurdiak izango ditugu. Beraz, beste labore mota bat izango dugu lurraldean. Pixkanaka, zerbitzu hori eskainiko dugu eta Arabako intxaurrak izango ditugu salgai. Orain arte intxaurrak inguruko herrietatik ekartzen ziren. Nafarroatik, Leondik eta Valladolidetik. Beste labore bat da, lurrak dibertsifikatu nahi dituguta. Diversificar un poco las tierras, ¿no? Araban intxaurdi landaketak gora doaz, baina ekimena finkatzeko industria eraldatzaile baten premia behartzuten, eta orain badute bat. Bien bitartean, Neikerrek lanean jarraitzen du, intxaurrei eta intxaurrondoei buruzko datuak sektorera transferitzeko.